Pintatu nahi zaitut. Pintatzen duzu? Bai. 74 uda. Asierrek margolaria izan nahi du, baina dena dauka bere aurka. Daltonikoa da, aitak ez dio laguntzen, eta Bilboko saminduran bizi da. Franko bizirik dago oraindik, eta arazo politiko eta sozial handiak daude. Etorkizun galantazen nuen kabroia. Baina eskondu eta dena izorratu zen. Emak txikitako gauzak izan zian, ez? Txikitak junten nintzen aitarekin margostera, cursos de pintura rápida eta... Ez da ezer, zikinduz gero, konpon daiteke. Eta oso materiala cinematografikoa iruditu zitzaigun, eta gogoa handia genuen pelikula bat egiteko. Ideiak dituzu, kabroia? Baina daltonikoa naiz. Erditsua eta daltonikoa. Materiale hori, memorian hiltzatuta genituen hainbat gauza, eta hainbat gertaera, eta hainbat inguru. Materiale hori erabili dugu gehien batean eskenografia egiteko. Hala, aktoreak, personajeak mugitzen diren eskenografia zehazteko. Pintatuko dut inoiz? Baiez, jode. Irakatsi koloreak erabiltzen. Arteari buruz hitz egin nahi genuen, segaitik, zeratik garen artistak zer behar dugu, batez be, balako garai hartako Bilbo 1974ko urtean hain Bilbo ilun batetik, zelan zulo ilun batetik urteten diren hain beste gauza politak eta liragarriak ez. Lainoak margotzeko makina komedia dramatikoa da. Bingen elortzak antzesten duen nerabearen bizitzan gertatzen diren hainbat istorio kontatzen ditu. Zakilutxa zara! Ez pasatu. Ez kaude alukerietarako, jode, edo hemen, edo han. Ze? Amodiozko historia bat da, bai, halako pelikulak uste dugu, amodiozko historia bat izan behar dutela. Oso pelikula optimista uste dugu egin dugula. Ezerretik aterata, baina beti gorantza, ez? Zu hasia zara, ni Mateo Aitona galegoa bezala. Mendira joatzen zara eta bertzalea zara ondo, baina niri urrun geratzen zait, 5 axola. Beti kontatzen dugu historia bat zerbait gertatu zaigulako eta zerbait horrek bultzatzen gaituelako historia bat kontatzera. Pelikulan, Aitor Mazo eta beste hainbat aktorek hartu dute parte, tartean Grazia Olaio, Santi Ugalde eta Lander Otaolak. Iazko udan filmatu zuten Bilbon geratzen diren hondar gris eta industrialetan. Zorrozaurre, Deustu eta Portugalete dira lainoak margotzeko makinaren lokalizazio batzuk. Guk ez genuen kontatu nahi Bilboko historio bat, edo frankismoen garaiko historio bat. Kontatu nahi genuen pertsonaje batzuen historio hori. Bilboko hirian indako historia bat aurkezten baldin badoz esaten dizute, lokalista da, ez? Eta Almodobarrek Madrilen grabatzen badu inok ez dio esango, lokalista da, ez? Zergatik, ez dakit Madrilen egin duzulako. Zenbat apustu ez etzagurtu. Berexi hauek, kakalarria emango lieke. Egunon? Zer esan dizut? Ziria sartzen. Arroak. Patxotelleria eta Aitor Mazoren ibilbide profesionalak askotan elkartu dira telebistaren eta antzerkiaren munduan. Eta orain ere elkarrekin dira euren lehenengo film luzearen zuzendaritzan. Gora Euskadi! Euskadi izaten da esez, ezta? Zetaz da. Esez, Burgoskoa zarela nabari da. Zamorakoa, txo! Hasieran denak esaten ziguten hain historio pertsonala izanik, ez zegoela beste inor honeto izitegenik gu baino, ez? Eta hasieran, pixka bat ikaraz heldu genion, errespetuz. Behingoz enteratu, Basilio, Euskadin lan egiten duena euskalduna dela. Erreparatu gugan. Zoragarri izan da guretzako, oso ondo. Gogo handia geneukan historia bat kontatzeko zine egiteko, eta ja milagroso da zine egitea. Eta lortu izan dugu orduan oso pozik gaude. Eta, irrikitan gaude, berriro beste pelikula bat egiten dugun. Eta kolorea? Ez dago kolorerik. Hau zuan grisak baino ez daude. Lainoak margotzeko makina Donostiako zinemaldian estrainatu zen, eta jada gure inguruko zine aretoetan da. Ituran hankasartzea hona da. Akatz batetik ideia itzelak sor daitezke.